Eneritz, azken urteuntan Baionako katedralaren behitzen ari den jargina da. Lehen aldikotz, Xumai apestikoa jintzako, obrak noiz bukatuko dituen galdeginez. Hiruna bertsu zortziko ekipian, Eneritz, hasita. Sotana luzaturik, eman ezpi pausu, obrei buruz galdezka, etorri zirazu. Konexio zuzena duzulako aizu, jainkoari galdetu beharko diozu. Larai, lararai, lararai, beharko diozu. Galdetzea ez baita, neoiz delitua. Unat etortzeko dut, egina autua. Begirada dorrera baitut pausatua, ta zikintzen ari da lehen garbitua. Larai, lararai, lararai, lehen garbitua. Baina Biblia orain ez dut nahi baztertu. Jesusen ogiena nahi nuke aztertu. Niri ere soldata amarrez bidertu, eta baietz lanean goizero lehertu. Larai, lararai, lararai, goizero lehertu. Naiz sosetik eman, amarredo zazpi. Naiz ta zuri bete, sakel eta saski. Hau ikusita hause diote giazki, mirariño bat ere etzinuke aski. Larai, lararai, lararai, etzinuke aski. Bani lanean beti, sintxoki naiz jardun. Ageri da enauzula bat ere ezagun. Angelusa da orain eta beraz lagun, katedralan omenez abestu dezagun. Larai, lararai, lararai, abestu dezagun. Hitz egiteko dugu, hause erregea, ustez hartu nuena, langile trebea, nundik duzu hartua, horren boterea, hobe duzu lanean jartzea fedea. Larai, lararai, lararai, jartzea fedea.